que hay que luchar por todos los derechos, porque no haya brechas salariales, porque a todo el mundo se le trate de igual forma y porque el trabajo es importante y es digno para todos. Espainia baldin bada arazoa, aukerarik onena langileontzat izango da Nafarroan erabakitzea gutxieneko soldata. Nolatan bizkaitar bat Iruñan maiatzaren batean? Langile borrokak ez duelako mugarik eta edozein lekutan mobilizatzeko aukera dugulako laben. Bai, Euskal Herrian eta bai hegoalden, orduan pozik gaur Iruñan. Si queremos tener derechos, si queremos mejorar algo en los puestos de trabajo, tenemos que salir a la calle, tenemos que movilizarnos, tenemos que pelearlo. Eta guk beti bezala esaten dugu, aukera guztiei helduko diegu, bai, guk arraun egingo dugu, korrontearen kontra beharren bada ere. Guk aukera lehioa zabaltzeko lan egingo dugu, nazio aitortza behar dugu, buru jabetza behar dugu, Euskal Herria bizi dadin, Euskaraz bizitzeko, askeak izateko, eta nazio aitortza, buru jabetza behar dugu, langileon aldeko politikak egiteko. Eta guk hor egongo gara, beti bezala, esku zabal, eskuz esku, elkartasunez, amaieraraino, horrelakoa garelako iraultzaileak. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria gorria, morea, berdea! Gora la